Bueno, teorian bagode zuzenean, eman segundu bat, konpratuko dudala, nire etxan. Txinez musika entzuten da hori garrantzitsua da. Entzuten da horrek esan nahi du ondo doala, baina ja ondo entzuten zaidan niri eta abar. Segundutxo batzuk bitartean, tit txikitxo bat. Vale, listo, badakit. Bai, hola, nobeto, badakit, ja, belarririk gabe utzi zaituzte dala, vale, badakit, barkatu. Bueno, aspaldiko partez, por cierto, aspaldiko partez, aspaldi ez nuela, ez nintzela YouTubetik agertzen, aspaldi, gutxi gora bera hilabete bat edo, orain zirretatuko dut, baina hilabete inguru edo, ez nagoela YouTubeen, hilabete eta piku, 18 de enero, ez da heldu hilabete batera 6 egungatik, baina bueno, zergatik edo nola edo horri bi hiru aste hemen desagertu da denetatik, bueno, orain kontatuko dugu dana, pasatuko dute estenatik jokora, ikusten ari zareten irudia, bale, oraintxe bertan, jokoaren jolastuko dugun edo jolasten dugun naizen bizitza kontatzen duen bitartean kontatuko dudan historiatxo bat da, jokoaren historiatxo bat da, bale? Jokoa ziurazki berataz izegin duzu online, eta ikusten duzuena da kriston burruka masibo bat, bale? Gutxi gora bere 3000 jokalari inguruko bataiatxo bat. Baina, bueno, hori aurrera joan gora astiro, pizkanaka. Kaskoak esperate troleatzen beste gauzen artean, bale? Orduan, jokora goaz, eta hori ikusten duzue nire nabetxoa, nire mineria nabe bat da, bale? Venturea. Nago basetxo batetan, igual pizkat legatuta, nahiko ondo. Behar bada esplotau egiten dau pizkat prozesadorea, baina, bueno. Bueno, hori ikusten duzuena, Venturea deitzen da nabe hau, bale? Menu oso sakona, joko oso komplikatua da, ez nahi sartuko asko jokoaren nola jolasten den jokonetara, nik bez ez dut ondo ulertzen. Jokonetaz ulertu behar duzuena da, edo zer gauzetaz nahiko tentsio handia ereki aldala, edozein momentutan. Bereziki espantxioekin eta holan gertatzen, bueno, espantxioak komien artean barezi espantxioak, gauza berriak gertatzen dituztenean eta barrako gauza gertatzen direlako asko. Adibideak dira azkenengo bi espantxioak, bale? Bai Titanena eta bai Ziudadelena, bale? Zuek ulertzeko, bale, erakutsiko dizuet hemen zer den Titan bat, bale? Zuek ideia bat egiteko, bale? Dagoela hemen goian, hau da, arraza ezberdina gaude, bale, ikusten duzuen da, nire kasuan 10 imperiokoa naiz, bale? Industrial Pacon? Jasi dira txartu jakaskoak. Zakitu batuko nauten. A ber, abeitu, berria da, ez dakien hemen zegoela. Minin barge, beitu, bale, mineriakoak, nik hemen dik nago, beitu, hau ondo torriko zait. Dotiz! Hau, superitxuzia da, beitu, hau, lokoa, ostia. Ztu kaskoak, tzorratuko nautela. Bat-baten ez bazaiten txuten, barkatuko bida zue, kasko nerroa dalako. Peskate alan olan dabiltzatelako, ostia, que guapo, txabal. Hau nahi dut. Ostia puta. Horrarako nabe bat, hartu nahi dut, Death Space-eko nabearen izena jartzeko, besterik gabe. Osea, 2000 laure, osea, 2 kilometro eta erdi luzera, txabal. Nabe hau nahi dut, tio. Nabe hau nahi dut.
6.000 metro kubiko dronentzako bakarrik, txabal. Eta haukak una karga. Eta, bueno, en fin, 14 tona eta erdi. Nahiko nabe bestia da, Nahiko nabe bestia. Bueno, baina honetara zu. Lasa printzipalak dira amarrak, kaldari, galenteak, eta minmatarrak. Beste dira ja bigarren mailako trasak edo, bale? Titana, zuek ideia bat egiteko, bale? Titana hau da, hemen ez da hon ikusten, 13 kilometro luzera eta hau txikiena da, Titan txikiena. Bale? Hau Titanak atera zutenean, kriston morida bat egon zen, bale? Titan batekin, Steve izeneko, zaktuki Steve izeneko Titan batekin, bale? Ze izen bitxia ez da, Titan batentzako Steve. Behar bada Minecraftaren eraginez edo, nor daki. Lekon ship? Ahí bala hosti. Eta besteak dira ziudadelak, hemenik ez direra geltzen, ez banabitzarto. Piratak dira. Hogei nago superpolitak dira, tio. Hemenik ez daude. Hemenik ez daude ziudadelak. Ez da, bueno, gero urbilduko gara batera edo eta ikusiko duzu, Ez daude. Vale, ba, eze bez. Ziudadela dira beste kriston mega... ez dakit nola saldu. Imaginatu estergeteko Atlantis, vale? Ba, horreak oso, zela, azkenean Atlantis hori da ziudadela bat da. Atlantis estergeteko telesaioan, Atlantis eta bar. Zuek ideia bat, ziudadelanen ideia bat izateko. Pizka bat estetika futuristikoago batekin, baina hortik doazte tiroak, bale? Zuek ideia bat egiteko, bueno. Pertsonaiaren menuan, ja bakarrik ez naiz sartuko, baina bueno, pertsonaiaren menuan ja ikusaldik dituze milaka gauza, bale? Milaka gauza. Ikuste esakezuenez, bale? Lerro guzti hau, habilitateak dira, bale? Pertsonaia egotzeko habilitate ezberdinak, bale? Eta ikusten duzuenez, egun txiki da, bale? Osea, lehenengo 3 lauekin ja egunera soberan heltzen gara. Osea, igual 200 edo 500 habilitate ezberdin daude. Basatuko zarenaren arabera, alde batetik edo bestera joateko, nire kasuan, nik komertzoan bereziki aritzen naizenez, pizkat minerian eta horrelako nabetan. Orain nabil ikusten duzunez industria eta hori hobetzen, nahi dudalako nabe hau aldatu ja, nabe potenteago batera, Venturarekin 500.000 izke lortzen ditut, gutxi gora bera, egun batetan kontuan hartuta jolasten dudala arratsaldetan, bale? Ja, nahiko kantitate bitxia da, baina... Bueno, bitxia nire egiten zait, baina, bueno. En fin, menu ezberdinak, objektuak eta bar, base toki hau erabiltzen dut bereziki industriarako, bale? Gauzak produzitzeko eta bar, bale? Orduan, industriarako benura goaz, bai, joko inglesez dago, ez dago gaztelaniaz, dago inglesez, frantsesez, japonieraz, txineraz, errusieraz, baina ez dago gaztelaniaz. Pena da, baina, bueno. Eta ikusten duzuenez, produzitzen dut, pam, deliver eta dator nire zona aldera. Mineralak, zuk mineralak minatzen duzunean, esan nahi dut orea, bale? Minecrafteko orea, adibidez, bale? Ba, ore hori prozesatzea mineraletan, bale? Erabil dituzun mineraletan, dirua kostatu egiten du. Gauzak fabrikatzen jartzea dirua kostatu egiten du. Nabeak konpontza dirua kostatzen du. Nabeak aseguruen jarri aldira, nabeak apurtzen badizute edo,
bale, diru kantitate bat ematen dizutez, ba hori, aseguru bat izatea, dirua kostatzen du. Armak eta bar ekipamendua jartzea, dirua kostau egiten du, bale? Mineria planetarioak egiterakoan eta aurko planetetako mineria hori aurrera ateratzea, dirua kostatzen du, bale? Ia bizitza erregera bezala da, bale? Bizkal komplikatu da, ezberdintzea ebe eta bizitza erregeraren artean, bale? Oso potentea darako joko, bale? Oso joko sakona da, bale? Batzutan oso aspergarria, mineria egitea oso aspergarria da, eta nik gaur ekarri dut, nire azkenengo egun hauetako egoera azaltzeko, bitartean, entretenigarria izan daiteke, zeren eta helburua ez da jokoa bera, baizik eta nik esaten dudana entzutea, orduan. Eta aldi berean ja gero jokoaren historia pare bat kontatzea, bale? Besteak beste, jarri dudan irudiaren historia hori, 3000 jokalari horien burruka, bale? Benetan, Ebi online jolasten baduzue, kontuan izan behar duzuen lehenengo gauza da, hilero ordaindu behar den joko bat dela, bale? Frogatu nahi baduzue, bale? Eros ditzakezue Steamen dagoen, bitartean joango gara itxoin. Ezken nago hemen hitz egiten, eta nago hemen geldirik, eta azkenean, bale? A ber, jarriko dugu, lehenik eta pasatuko gara toki batetik, eta gero joango gara miniatzera. Bale? Jolastu nahi baduzue, frogatu nahi baduzue jokoa, bale? Steamen erosi dezakezue Core Starter Pack izeneko DLC antzeko bat, bale? Eta hemen etorriko zaizuna da, adibidez, Venturea, eisk batzuk, eta gauzatxo batzuk, eta gero etorriko zaizue baita ere, etorriko zaizue baita ere, hilabete batean jolasteko, bari? Hilabete bateko froga. Ikusiko zuen warparena, da super ondo egina. Efektuak dira benetan bikainak, Osea, efektuena da bikain. Orduan, frogatu nahi zuen jokoa Core Starter Packa erosi ditzakezue, bale? Hartu ditzakezue, frogatzeko ikusteko nola da, eta gero gustoko deko zue jaseal sarie hilabeterokoa ordaintzen, ordain daiteke hilabetero, 2 hilabetero, 3 hilabetero, 4 hilabetero, 6 hilabetero eta urtero, bale? Hori ja zuen gustora edo zuek deko zuen diru irabazkin erarenara, zuek ikusten duzen bezala, hori ja zuek konponduko zari zuek bizitzan eta zuek gauzetan. Urretzen hau zue. Ordua begiratzen baduzue, bale, hemengo ordua begiratzen baduzue, beti oneri jarri ordu bat gehiago, bale? Dago Espainiarekiko ordu bat gutxiagora. Ordu dira, oraintxe bertan, iaia zazpiak amargitzi. Zazpiak amargitzi badira, 12 ordu goizeko zazpiak amargitzi dira. Install program, eta submit. Venga. Eta orain egingo dugu munduan, asmatu diren gauzaret bat oberena, bale? Autopilotoa. Eta autopilotoa denbora batzu bat kostatzen zaio aktibatzea, eta hain aktibatzen danean, ja, bera bakarrik doa, bale? Bera bakarrik apunta egiten du, eta bera bakarrik doa. Non nengoen, galdu egin naizia. Ez dakit non nengoen. Galdu egin naiz, ez dakit non nengoen. Zan dute helburua zera niri entzutea eta ez jokari kasu asko egitea, eta ez dakit hortik galatu naiz eta galdu egin naizia. Robot bate esaten duzu, zuk be ez ere enteratzen nondik nora doan, bale. Jokoni maitasuna askoz deitzen zaio Excel tablaren jokoa, bale, maitasun askorekin. Minatzen azten garenean, kontrolatuko zaila pizkat nondik nola doan ideia hori, eta zergatik deitzen dioten nolan, bale. Bai, sistema ekonomikoarena. Joko hau kontrolatu behar duzue daukala kriston sistema ekonomiko sakona, bale?
sistema ekonomiko sakona egin da, bale? Zein produktura date? Jokoaren enpresa, bale, ekonomista kontatuta ditu, jokoaren ekonomia kontrolatzeko, bale? Helburu horrer arte. Eta ustot baita ere daukala hortik historiadoreren bat, burruka importanteak eta bar, ostia, hau da transporte nabe bat. Baina hor gerdirik? Biak joan dira ara. Igual eskolta izango da edo. Bueno. Eta uste hori, historiadoren bat ere duela... beste nabe bat, no? Hau ja txarra. Kontatuta, burruka puntu aterako burruka eta bar kontauteko, historiatzeko, eta gero adibidez izan zenean 10 urturrena edo egin zuten liburu berezi bat ordurarteko historioekin eta bar. Kontatu basari jokoa 2003koa da. Naiz eta joan nire pizka bat aktualizatzen grafikoak eta bar, en fin, 2003ko motor grafiko bat dala, bale? Ez dela gaur egungo motor grafiko bat bezala, bale? Hori kontuan hartu behar duzu, jolasterakoan, grafikoki usten duzuenez, grafikoki ez dela hor la hostia, baina, jode, naben detailetxoak, guarparen efektuak eta bar, oso ondo logratuta daudela, egia esan da, 2003ko motor grafiko bat izateko, jode. Bale, azkenean, fondoa, ikusten duzuenez, atxean dagoen guztia fondo jarrita dagoen fondo bat da, bale? Interesatzen zaiguna da, portalen artean dagoena, orduan da, sandbox antzeko bat, baina mapa mugatu batzuen artean. Hore, grafikoki oso emaitza honak dira, oso emaitza honak eta oso argazki politak atera, baina oso argazki benetan ikaragarriak aterar dira. Ikaragarriak. Eta, bueno, dunik hasi, nire bizitzaren egoeratik igual. Behar bada izan daiteke puntu egoki bat hasteko. Bueno, pasatu egin dira gutxi gora bera 3 aste, vale? Ia bete bat, bueno, 6 egun faltan ia bete baterako. Eta nik guztiz desagertuta egon naiz, vale? Bueno, zer gertatu dira egin da tartean. Dakizunek nik hasi nintzen lanean, tipo batzuekin, nun arratzaldez nengoen, bale? Eta gutxi gora bera, 2-3 egunero bideo bat igo egiten duen goizetan zehar. Goizetan grabatu, urrengo egunean igual editatu edo gau hortan editatu eta urrengo eguerdirako programatu. Bale, gutxi gora bera. Eramaten nuen 2 egunero, 3 egunero, batzutan pizkat gehiago, batzutan pizkat gutxiago, gogoen arabera. Orduan, etorri ziren zenitzen holan, etorri ziren gabonak, eta bar, eta heldu zen urtarrila. Urtarrilaren, urtarrila gutxora berdin pasatu egin zen, eta heldu zen otsailaren hasiera. Eta lan egiten ari nintzen enpresa, bale, lan egiten ari nintzen enpresarako desagertuko zen. Orduan. Horra. Bale, hau da, enan aurdin bat. Jakin dezazuen. Zientxe gazioia bide batez. Enan aurdin bat, lan egiten ari nintzen enpresarako desagertu zen. Eta zizen pizka tentsioa, gora gera, hemen, ona, zer izango zen bataz, besteaz, nundik nora ibiliko ginen, eta bar. Bale, hasi nintzen dendan itxi egin zuten, beste dendatera eraman zidaten, hasieran laugi gauden, gero lankide bati horoskora bidali zuten,
nikan geratu nintzen, beste bat kaleratu zuten, eta nik, bueno, baziruden hor usten zidatela, eta aldu zen, otsailaren lehenengo aste hori, egia esan da ez nuen bideorik igo, ez nituelako gogo asko, laneko tentsio guzti horrekin gora bera, kreatuko zidaten, ez zidaten kaleratuko, zer gertatuko zen nire bizitzarekin, pizkat tentsio guzti horiek ez, bideak egiteko pizkatuko goiek kendu zidaten, nengolako larrituta lanen izango nuen, ez nuen izango lana, zer gertatuko zen. Vale. Ostia. Vale. Lasai, lagunok, lasai. Heldu zen otsaileko bigarren astea. Eta lan egiten duen enpresaren zonalde, Bizkaiko zonaldeko, bueno, Bizkai dituztut eta ez bakarrik Bizkai, ez dut baita ere zirela bueno, iparraldeko Bizkaia, Kantabria eta barreko zonaldeko nagusiak azkenean esan zuten guk enpresa bat egingo dugu eta, bueno, zonaldo honetan zaten jendea saiatuko gara birjartzen, ez? Eta, bueno, eta hasi ziren Orozkora bidale zuten emakumearekin hasi zirenan hango dendarekin. Lehenengo hilabetean, edo ez, ja bazeuden haiek, bazeudenan toki horretan, lanean emakume horrekin, oso neskan majua. Eta ez da, hor geuden pizkat gora bera, zer gertatuko zen, zer gertatuko, hau eta bestea. Orduan, bigarren aste hori pasata, ja hasi ziren etortzen, esate, bueno, zaiztu geratuko, lasai gurekin geratuko zara, zakin nola egingo dugu, baina, bueno, gurekin geratuko zala, lasai, hau bestea, baina, kero. Nire hasi zirako beste denda batzuk gartzen eta hasi zidaten goizez eta arratsaldez jartzen, bale? Goizetan, toki batetan, 3 ordu, ora estarak ez, nire kontratutik kanpo, ordaintzen, eta aldi berean nik, bueno, aragia, erakin izatearen moeda guzti horietan, gauza gehiago ikasten, eta bar. Zertatzen zitzaidan? Dengoela, goizean 3 ordu, goizeko 9:00-etatik egordeko 12:00-etara, 12:00-etan alde egiten nuen, eta 3:00-etan sartzen zen beste toki batean, lanean, ez? Gaueko 9:00 arte, dendetxe arte. 9:00 eta piku, atera, batu, ez, hau eta bestea. Azkenean, 9:00 eta 4:00, 9:00 eta 20 bilakatzen ziren. Ez? Orduan, klaro, imaginau plana. Goizeko 6:30, 7 inguru, esnatu. Segundo bat, hau. Bat eta bi. Bueno, ja ideia bat egiten zuen zergatik ditzen den Excel tablaren jokoa, ezta? Eta gutxi da, bestatzuk asko zer egia daudekote. Bueno, orduan, imaginatzen duzu zergatik ja hasi nintzen, otsaiako bigarren aste hori pizkat YouTube, pizkat aldera usten, ez? Imaginatu bizitza plana, goizeko 6:30 esnatu. 9:00-etan lanean hasi, 12:00-etan atera, lasterka mamaren etxera jatera. 3:00-etan bestaldean sartu, 9:00-etan, 9:04, 9:20 atera, 10:00-etan heldu etxera, afaldu, txakurra atera, dutxa hartu, gaueko 11:00 eta piku. Eta horrengo izan berri 6:30 esnatxera. Imaginatu, lehenengo egunetan, lehenengo eguna, bigarren eguna, hirugarren eguna, lehenengo astea ondo, baina klaro, ondo, komien artean, hau da, fizikoki, mentalki ondo, baina, klaro, demora esa, grabatzeko, editatzeko, hau eta ez da, demora nuloa, ezin nuen, ez daukan, ez daukan, iaia ez da, aizea hartzeko bez,
Amamak esaten zidan, amamaren etxera joaten nintzen, amama lan Bilbo ezagutzen duzuenok, goizetan zain nazoran joan lanera, hiluretatik amabietara, gero amamaren etxera joaten nintzen jatera, bale, deustun, eta gero alde zarrera joan behar nintzen, hiluretan. Horregatik joaten nintzen amamaren etxera jatera, imaginatu, amabiterritan, gehienez jota ordu batetan, jaten, ordu biak eta hogei inguru, ordu biak eta bai, eta hogei eta gota bost beranduen ez, alde egiteko lanean sartzeko berriz. Imagina hau, panorama amamak esaten, bota pizkatu hogean eta eta nik amama ez, porque hogean bota egiten banez eta seko datzen banez ez naiz esnatzen gaur arte. Osea, así de simple. Ezin nuen. Claro, eta ja ez hori, imaginatu, pedatzi ordu, altxatuta, ez altxatuta esnatzen naizela goizeko 6:30 eta gora joaten naizela gaueko 11:30 amabitan. Sino, altxatuta, behatzi ordu altxatuta, bianken gainean, jendea, nahi duena eskatzen dut tabar, ematen. Ez? Orduan, imaginatu egoera hori. Claro, lehenengo astea ondo, bigarren astean idaukadan movida fisikoak, vale? Ez arazo fisikoak, zekita movida fisikoak edo familia utzi nahuela odol sistema familiatik nator odol sistemako arazoak eta barritugula, familiatik dator, vale? Adibidez nik ordenagailu aurrean nahuenean ordu bete edo ordu eta erdi edo 2 ordu, eskuakotz, oinakotz, nahiz eta galtzerdi jarri oinakotz, baita ere, orduan imaginatu, gainera, 9 ordu altxatuta, zaudela, claro. Gorputzeko odola, gure odol sistema ez dago pentsatuta, nola esan, gorputza altxatuta, zuk altxatut, zutunik egon alzara, vale? Zutunik egon alzara, puntu bat, teltzen da puntu bat nun, muskulak azten dira esate, zozertalako ez nahitzen nik ere existitzen naizea, koita dualakoa. Vale, hemen nago, kaixo, kabroi alakoa, vale? Hori existitzen ja gertatzen bigarren aste, ja, claro, imaginau, lehenengo asteburuan, heldu nintzera etxera, osea, ez nintzen larun batean ez nintzen ez da jai alaian ez nintzen atera, osea, larun bat gauean, heldu nintzen etxera, aste osoan pasa ustean, goizo zetarratzen ez lanean, zera faldu eta pum, lo seko, hilda bezala, eta domekan, siestata guzti, porque nengoen kriston reventada. Eta bigarren astean, urrengo astean, berdin. Goizez eta arratsaldez, hau eta bestea. Eta gainera, beste tentsio bat hasi zitzaidan sartzen bigarren aste horretan. Esaten zidatela, karatuko ez, haiekin geratuko nintzela, baina, claro, ez esaten lasai, hemen geratuko zara, edo egingo dugu zurekin, edo lan egingo dugu, eske, ez egiten, ez da haiek zen egin nahi zuten, ez da nola montau nahi zuten, bale? Orduan, movida zegoen nengoela sartzen, egunero, 9 ordu, lanean naiz eta goizeko ordu horiek ordaindu aparte, ez 9 ordu eta gainera ez daiek ezekitela nola demontre egingo zuten nirekin. Edo hemen jarri, edo hemen geratu, edo hemen bestean geratu, edo ze demontre hostias. Orduan, claro, tentsio guzti hori, geineke guzti hori, bueno, behin iaia joan zitzaidan burua eta iaia bertan bera egiten du nire, baina, bueno, egoera guzti hori azkenean neukan nire buruan, eta dio, osea, bizitza deukan lanaren ostean jakin berra dut. Ez ja nigatik, atxandekoan jendegatik, porque niri kontratua maitu zuitzean tipo horiekin amazazpian, eta gero besteekin zidaten, baina beste kontratu berria ez. Megalo, imaginatu, 15, azkenengo beste enpresan azkengo denda, ja usten zuen enpresa horrenda esaten, eta 16an bestena pasatzen azten zen, bale? Imaginatu, 15ean, arratsaldeko 7,
nagusei galdetzen, oie, zuek, zer demontre egin behar dut bihar? Zer izango da nitaz, nire bizitzataz? Imaginau, eltzen da amasei, osea, amazazpi, amabost, amasei, amazazpian berriz, gauza berbera, bat-batean, oie, zuek, ze hostias, osea, ja ez da nigatik, ja ez da niri ja bost egun batetik bestero esatxea, baizik eta atxatukan jenderagatik, bihar osteguna, aitarekin jateran galtzen izan normalen, ezakit geratu alde izan edo ez, eta zuen esanetara itxaroten nago. Mamarekin azten zehazte guete hona izera jaten, eta ezakit bihar joan beharko nahi zen edo ez. Lagunekin geratu izango dena edo ez, ama etxean organizatzeko, osea, estanik ez nekien urrengo egune zer izango zen nitaz, osea, imaginau egoera hori, vale? Osea, imaginau, guzti horretan. Horan egon naiz, gaur 22 da, pasadan asteren arte, osea, dura bi egun arte, literalki. Duela bi egun arte, literalki. Orduan, baina hori pasatu egin da, orain berriekin nagoez, osea, nagusi berrien komien artean, bale? Enpresa berriarekin esango dugu, pizkater simpleagotzeko. Eta ezin da horrengo egoera, antzekoa, ez dakiz egingo duten nire bizitzarekin, eta nun amaituko dudan. Baina, gutxienez, orain egoera ekonomikoki, azten ari direlako, eta bar, kontatu ordu gutxiagoko kontatu bat da, baina, momentuz goizetan, extra bat ateratzen ari naiz, ez, eta, extra horri esker, extra hori da, erakusten ari didatelako niri, gauzak hobeto egiteko, eta bar, eta gainera ditzen ari didate, hori dela ja, la hostia. Betu. Ez da bertzen estimeko, etzen duzu zenean, txartak grafikotik ataratzen dena, bitu, hori polita da, jakitea. Estimen, baina, holan egiten badut, baita ere ez. Estim beste kapa bat aparte doa, interesantea da hau. Vale, Massive Escordite bukatu egin da, vale. Condensed Escordite hartuko dugu orduan, hau. Lock Target. Orduan, zein da horreingo egoera, momentuz, datorren astan ezakin nola geratuko da, baina momentuko egoera da, nagoela goizean 3 ordu horiek sartzen, eta eguerdian nago ordu 2-etatik 5-etara, eta larun batetan 3-etatik 9-etaraino, dende etxe arte. Pizkat gehiago dela beti, baina, datorren astean, usteak zuzen egiten badira, egongo naiz, astelenetik asteazkenera 2-etatik 5-etara, osteunetan 3-etatik, 3-etatik itxira arte, gero ostirala eguerdian, eta gero larun bata arratzaldean, bale? Holan hitz egin dute kidearekin, ez? Eta hori horan gertatzen bada, osea, toki horretan gatzen banez, holan egingo dugun momentuz, zelan doan gauza, eta bar. Eta gero ezakitik goizeko 3 ordu horiek tokatuko zaidan edo ez, baina gutxienez denbora gehi esango dugu, bainik zuentzako, bainik niretzako, bainik dugu esaten dut, baina dugu esaten dut pluralean, azken finean zuentzako beha abantaila delako, ez? Nik denbora gehi ahal izango dut, hobeto esan da, ja itxak behin astu egiten zaizkit, orduan. Nik denbora gehi izango dut, berriz ere YouTubera entzultzeko, daramate gogo askokin, baina ikusten duzunez egoera guztiarekin, en fin, imposible izan da, guztiz imposiblea, vale? Eta izan da gogo asko dituen, gogo asko daukat egiteko kruzadekintzeko zuzeneko bat, Nafarra Resumarekin, baita ere erosi udalako kruzadekintzeko DLC batzuk, eta ustut DLC batzuk gehiago erosiko ditu dala.
egiteko Nafarre Resumurekin bukatzen dugunean egiteko beste saiotxo batzuk beste estatu baterekin, ez dakit ikusiko dugu, zeinekin edo nola, bale? Igual Frantzia edo beste baten bat. Bueno, Ranger Place to Survive jarretu behar dugu. Pizkat nire bizitza propioa behar rekuperatuko dut, hori eskertzen dudala asko eta pronto gainera. Saloietara eta gar joateko bizitza hobeto organizatu izan dut. Ziurazki momentuz joatekotan, larun bagoizetan eta gomeketan, ez dakit noizan behin lortuko dudan larun bat arratsalderen bat edo joateko, idea putarik ez. Baina, bueno, momentuz holan dago, gauzak horrela doan erritmoan ikusiko da nola datuzten gauzak. Aurterako jakin dezazuen ja cosplay berria egingo dudala eta ja enkargatuta dudala eta egiten daudela, bale? Ea nola egiten dudan, ea joan alnaizen pasan urte mesera Donostiko espotakura, bestera ez dakit zein dagoen gero, ez dakit getxo dagoen pizkalde, ez dakit nola dagoen goza. Aratu ustetarako, larren bat honetarako baita lehia, mozorra, utxiko dut cosplay bat dala, bale, baina no, ja badakit zein eramango dudan. Nik badakit batzuei asko usten zaien cosplay txuri hori dala. Vale, baina, bueno, a ver, ea nola datorren bizitza, pizkanaka, zeren eta gero geratuko dezen dendan ondo badoa eta dirua ematen badu, ba, orduan egingo duguna izango da, berriz 30 ordutan jarri, bat goizez eta beste arratsaldez. Orduan pizkat biontzako, ondo, eta pizkat diru pizkatxo bat gehiago. Baita ere hasi nahi dut ja gidabaimenarekin, jartzen ja topatu dut ikuste gustoko dudan toki bat. Direla €195, gidabaimena, ematen dizute materiala, azterketak eta bar, eta gero 12 klase praktiko ziren ustut, ez banabil txarto, gero behiratu behar dut berriz, baina ustut 12 klase ziren, 12 praktiko, eta hori oso ondo dato. Claro, gero ezberditasuna dago, 12 klase praktiko, 20 minutukoak edo ordubetekoak edo zenbatekoak, porque batzuk igual esan dizute 2 klase praktiko, baina ordubeteko klase praktikoak, eta beste batzuk igual esaten dizute 12 klase praktiko eta klase praktiko bakutxa 30 minutukoak dira, bale? Orduan, hor de ezberdintasun txikitxo hori, baina bueno. Gita baimenatera nahi dut, baita ere kotxe bat erosi amarekin bat, ama eta bion artean. Aratu onantik biltzeko ondotorriko zaidalako, zaigulako, orokorrean. Nik uste nik beliko dudara baino, baina bueno. Hainbat gauzetarako joan izateko, ba, ondo etorriko zaigu. Gero baita arekin onporten honen eta bar, ba... zera. Ba, ez du bakarrik eta gidatu behar, nik ere gidatu dezaket. Beitu hori deman didate, pues milioi izko, me cago en la puta. Hori deman didate pirata, lehen niri akatu dugun pirata hori akatxagatik, bale? Eta, cosplayak, animeak, bideo batzuk pentsatuta ditut, okorritu egin zen izan parodiatxo bat baita ere, grabatzen hasteko, ez dakit nola egingo duan, ez non, ez da zelan, ikusiko dut nola egiten dudan, igual, bueno, pentsatu behar dut, baina parodia bat, kamera kafeko paiatxoren bat okurritu egin zait. Zer gehiago, Crusader Kings... Bai, bi orain ikusten badute gustoko duzuela jokoa orokorrean. Egin dezakegu ebe oraineko bideotxoren bat gauzak azaltzeko, ikusteko nola doan eta bar. Joko oso interesgarri dalako, oso sakona. Vale, oso sakona esatu honetan esan dut, oso sakona, vale? Pentsatu behar duzue
bale? 5.000 sistema daudela, bale? 5.000 sistema, eguzki sistema daudela, bale? Osea, ez dela inolako broma. Joko, Star Citizen, a ber, ojo, Star Citizenek ondo egiten baditu gauzak, EVE Online pikutora bidal dezake, bale? Baina Star Citizen doan bezala oraintxe bertan, eta Star Citizen oso hasiera ona izan du, ojito. Baina, bueno, Star Citizen ezin duena eman oraintxe bertan, eta EVE Onlinek bai, da, EVE Online daukala ja 14 urteko historia bat, bale? Nun gozatxu markatu izan ditu jada, historia, jokoa bera historia egin du jada, hori esan dezakegu, bale? Historia egin duelako, ja, berez jokoa. Gero kontatuko ditugu historiaren bat, baina historia horiek Star Citizen hasi arte edo pizkat indarra hartu arte edo lehenengo espantsioak atera arte ezin izango ditu ikusiko da berdintzen dituen edo ez. Eta, bueno, eta joko gehiago, ez dakit ikusiko dut nola datorren Mass Effect lau edo gogoak esatzen da ezit baita erosteko Nintendoren azkenen kontsola Nintendo Switch gogoak etatzen zari zaizkit, ez dakit zergatik, igual horrein dirua dauko dalako eta frogatxiko mugida horiek, bale? Zakit, dirua dauko danez, nire diruarekin erosian izatearena nire kontsola propioa, ostia, eske hor morro hori igual esan dezaket dala, morbo pizka bat, baina bueno. Azken aldi honetan, Lego asko erostearren ematen denein hau eta bueno, Legoren kopia barata, baina bueno, azkenean Lego antzekoa mini blokeak eta lakoak. Son Goku pasan urteko Donostiko espota, zelan doan urte, zelan pasatzen den urte bat, txabal. Horain txabetan pentsatzen ari nahi zela Goku minibloketan erosi nuenean, donen pasan urteko espotakoan, txabal, eta ja urte bete pasatu da ia. Buah kolega zelan doazten urteak. Amatxo maitia. Donostira, ez dakik joden izango nahizen larun batean, pasan urtean egin duen bezala, larun batean joan lo eta gero domekan itxuri, baina fijo domekan gutxenez joango nahizen. Goizeko sortzita dut behar badut busa, goizeko batxetan egoteko Donostin, eta 10etan sarreran egoteko bostasola biztia guzti, paralelo guztian egingo dut, osea, joan nahi dut, gustatu zitze delako eta joan nahi dut berriz, hombre, ez da izango gauza berbera, baina bueno, ondo pasatu nuena, egia esan da, ondo pasatu egin nuen. Zer gehiagoen algo ditu, zer gauza gehiagoen izango ditu, ez dakit bat, ez dakit ze joko aterako diren horitzu horretan gure interesako izako da aldirenak, Mass Effect lau. Baina beldurra ematen dit. Mass Effect launentzako, Mass Effect Andromeda izen ofiziala gisa. Eske orain lehenengo runada horretan aterdira estrategiasko joko gehienak urtarrilean eta bar. Eta orain ja apir arte edo, martxoan apir arte, gutxo gora bera, igual beratzen dut hortik eta erosten dut azkenengo Call of Dutyaren kei bat, merke zen nahi dut 20 eurotatik baino gutxiago, beharre badan 5 edo gutxiago, zergatik moneda futuristiko guzti hori pila gustatzen zedelakoan, azken Call of Duty da, bale? Eta Call of Duty jarretuko du izaten, dekotelako formula bat nun bere jendea gustoko duena, bale? Naiz eta asko galdu duen, historian zehar asko galdu duela, baina Call of Duty da eta Call of Duty jarretuko du izaten. Eta horregatik Call of Duty gaur egun ez du ezer bario, Call of Duty bat eta Call of Duty bi egin konparatuta.
Vale? Gaur egungo Call of Duty ez daukate zerikusirik Call of Duty bat eta Call of Duty birekin izan zirela biak urteko jokoak jarraian biak eta gizton premio itxelak eraman zuten osea bikainak izan ziren biak. Osea, gaur egun gokoak ez dute zerikusirik eta lehen esango duzu, jo, baina rebote, baina Espainiako printzaz dakiz ere zakizor, largote mazortzi puntu egunetik eman diote, y a mi que, osea, Call of Duty Battlefield bat da, osea, bi formula ezberdinak urtero gauza berbera direnak, osea, bosta zala beste gauza guztia, vale? Gauzak diren bezala. Erasi dezaket eta kanpaina egin dezaket? Bai, movida futuristoko guztiorik kriston gustoko dudalako ikustea nola botatzen dioten granada antigravedad eta lakoak. Titanfall bezala gustoko dudala. Ez dut erosi, baina Titanfall eta bia bata baino gehiago gustatu izan zait, ikusi ditut kanpainak, ja, biena, ikusi ditut kanpainak biena, baina ostia, movida futuristoko guztiori, joder, gustoko daukat, eta gainera nabaritzen da bizkanaka datorrela hornada batzuk de juegos futurísticos, sandbox, supervivencia en construcción, eta ojo, hori ebe onlineek ondo aprobetxatzen badu, kriston igora eman dezaki. Baina gara, ondo aprobetxatu behar dute, azken finean da, ebe online da, MMORPG bat, RTS, vale? RTS, vale? Vale? Nun, zera, crafteak daude, azken finean crafteo sistema antxeko bat da, zuk nabe bat egin dezakezu zerotik, rekurtsoak batu, prozesatu, berdituzun, ez dakiz ermila osa produzitu, gero parte ezberdinak produzitzeko eta parte ezberdinak ensamblatzeko, bale? Crafteo sistema bat dauka eta horrekin lotuta titan bat, bale? Titan, lehen ikusten dugun nabe hori, titan hori, zuk bera, pertsona gisa, fabrika dezakezu kontuan hartuta berdituzula, zera, esango dut, habilitate konkretu batzuk, bale? Eta habilitate batzuk, eta bat prozesatzeko, betzeko, eta hau, eta estea, bale? Guzti hori kontuan hartuta, eta diru pilotitan bat kosta egiten du. Eta denbora, porque zuk hasten zela nabea egiten, eta zuk izan dituzu parteak, baina gero parteak, bale? Esanblatu aldi behar dituzu, bale? Osea, hau da, imaginatu, bari, Legoko panpin bat bezala, zuk dituzu piezak, baina pieza horiek batu behar dituzu, bale? Bata bestarekin itxatzita geratzeko, edo bata bestarekin unir. Zaita ateratzen unir. Batuta geratzeko, ez? Eta hori, denbora, horregatik da MMORPG bat, denbora errealean, porque dana denbora erreala da, jokoaren minutu bat, bizitza errealeko minutu bat da, bale? Denbora errealean, denbora baten ematen du. Konkretuki, titan bat egitea, bale? Mineralak estaitzetik, edo mineralak ateratzetik, nabea egin izan arte, 3 hilabete behar dituzu, bale? 3 hilabete. 3 hilabete. 3 hilabeteen artean gora berakadak. 3 hilabete. Claro, titan bat, bizitza realeko 3.000 eurorekin baloratuta dago. Titan bat, jokoaren dirua gustatzen duelako oso altua, nabe, Ciudadela kenduta, porque Ciudadelak, bai herriak, bai nabe antxekoak konsideratu alditugu, bale? Azken finak nabe mota bat da, ez, berez. Odun, Ciudadelak kenduta, porque Ciudadela dila bizkat lurreko gaztelu bat antxeko, oza, lurrean dauden gaztelu antxeko, baina espazioan bota eta hor flotando, bale? Orduan, hori kenduta, porque esan aldi da baina hori konsidera dezakegu nabe bat, baina bueno, bai, egia da, Ciudadela bat nabe bat konsidera dezakegu,
Baina, bueno, Ciudadela kenduko ditugu, eta hori kenduta, Titanak dira donen naberik potenteenak. Ze puntura arte, planeta bat apurtu dezakete, bale? Osea, sartu ezela jokura, Titan bat hartu, planeta baten kontra tiro egin, eta planeta bertan pikutara bidali. Puntu horretar arte, bale? Dira jokoan dauden naberik potenteenak, eta horregatik dira garestienak. Ezakit hemenik ikusal izango dugun, ships, igual está de Special Edition Ships, Shooters, Mini, Industrial Ciudad, Destroyers, Cruiser, Corvette, Capital Ships, Industrial, horre, zen bario du, bito, hau badibidez, hau da, lehen esan dizudana nahi dudala, superpolita dala, 3 bilion 400.000, eta daude, bi, John Fair. Osea, forza, hau superpolita da apostolea, baina, bueno, then not carriers, hau dira, battleship, battle cruise, ez daude, zuek ideia bat egiteko, ez daude hemen salmentan tiranak. Osa, eske hiru hilabete egiteko eta gero saltzeko, claro. Eta esango duzea, baina nola egiten dute kalkulatzeko zenbat balio den joko nabe bat. Era sistema ezberdinak daude, bale? Besteak beste, Plexen bidez, suplex bat erosi, Plex bat da hilabete batean jolasteko, bale? 30 egun. Eta izketan, bale, izkak dira jokoaren dirua, bale, balio bat dute. Eta baita ere gero aparte, bizitzarreleko dirarekin ordaindu dezakezu. Bale, normalean hartzen da Plexa 20 euro inguru dira. Edo meretzi. Edo $20. 15 euro inguru, bale? Orduan egiten da balio duena, hau balio duena, osea 15 euroiak zati balio duena, ematen dizu kantitate bat, eta gero bider kostatzen zizuna nabea. Egitea, rekurtsotan, eta abar. Eta erramaten dizu, gutxi gora mera, gaur egun nik uste pizkat gutxiago Plexak, Plexen kostea ustut igo dutela. Horan esango izuet, ikusi naren 6 bilioi uste duzio, eske ez dakin ja... Merkeena... hau hartuta direla bilioi bat, lehen 600.000 milioi, oza, 600.000 milioietan, segura honen bilioi batetan dago, vale, orduan, teorian nik hartzen dut, kalkuladora. Hilabete hor jolazteko kostatzen da, kostatzen da 4,95 zati, bilioi bat 0,3 eta 6,0. Eitxuen, ez, a ber, eitxuen heliatzen ari naiz, barkatu, 0 asko. Hau da koma, bale? Bi eta koma, orduan. Mila, 10.000, 1.000, milioia, 10.000, 1.000.000, bilioia, bai, bilioia. Orduan, dugu, lau, iru eta ditugu 6-0. Bat, bi, iru, lau, bost, eta 6. Eta, barkatu, hemen jarri, txarto kalkulatu dut. Txarto egin du, porque koma bat jarri dut, ez dudan, lau, iru eta bat, bi, iru, lau, bost, eta 6. Vale, berriz liatu dut, 0 bat agortik tartean, vale. 0, lau, iru, eta gain bai, bat, bi, iru, lau, bost, eta 6. Maten dizu zenbaki bat, oso txikia dana, oso txikia dana, eta hori biderkatu dezakegu adibidez, hartuko du nabe bat. Capital Ships, Capital Industrial Ships, hori eta hau.
Eta balio du 3 bilioi. Bider 3 bilioi lau 00 eta orain 6-0 gehiago. Bat, bi, hiru, lau, bost eta 6-0 gehiago. Eta diez nabe hori balio du igual Hasan txene Milaruna eta Sati a bere, eske hau kalkulatzeaz lio bat da bat, bi, hiru, lau, bost eta 6 vale eta egingo dugu bider 3 lau bat bi eta orain 6-0 bat, bi, hiru, lau, bost eta 6 nabe hori balio du bizitza realeko 4.893 euro. Titana hau baino gehiago balio du fijo. Titana gaur egun garestiago dago, claro, dira 3.000 euro duela urte batzuetakoa, porque Titanaren espantzioa ez dakit exactuki noiz atera zan. Orain beratuko dugu eta Beitu, hau urrituko gara momentu batetan. Stock square to within 0. Lau mila iaia 5.000 euro nabe bat, Ojo, iaia 5.000 euro. Hau adibidez, Ciudadela bat, jokonetako Ciudadela bat da, bale? Zoi konpartu nolako da aventurea, bale? Ciudadela honekin. Osea, itxela, eta hau baita ere planeta bat apurtezake. Honekin lortuta gero historiatxo bat kontzeptuko dugu, vale? Osea, superpolita, correcto, superpolita. Supergarestia, correcto, supergarestia. Hau da, rayo tractor. Zezereiz. Bueno, kenduko gara hemendik segulako interesatzen. Gainera edonor egin dezake Ciudadela bat, edonor egin dezake Titan bat eta lako gauzak, bale? Sokiteia bat egiteko balio izan dezakena. Claro, a ver, ez da balio reala zuk ezin duzulako izkak diruagatik kanjeatu, bale? Baina egiten dira kalkula, porque azkenean zaude ordaintzen eta erretarako ekote enpresa aproximatua da beti, zeren eta ez dute Beitu irudi hau, tio. Ez esan irudi hau ez dela polita, adibidez. Beti kalkulu aproksimatuak dira, zeren eta ebe jokoaren enpresa ez du inoiz esan exactuki jokoaren zenbat balio duen eurotan, bale? Orduan ez da exactua, antzeko gutxi gora beherakoa da. Baina, bueno, zuek ideia bat egiteko izan dira 1 euro gore, 1 euro bera. Baina, bueno, ideia proximo bat egiteko balio izan dezakena Titan bat. Horren behiratuko dut segundutxo bat, jarreko dugu minatzen, eta horren behiratuko dut Titan batetan zein urtetan atera zen Titanen ekspantzioa eta zein urtetan Ciudadelena. Horiekin lotuta, historia bi kontuko ditu, bat Steve Titanaren igoera eta galera, eta este balde batetik Ciudadelarena. Eta horrekin, hasieran jarri dugun argazkiaren, eta horrekin argazki honen zera, azalpena. Vale? Zuek jakiteko, ulertzeko eta bar. Hau abeto. Hau hartuko dut. Urrun egi dago. Zebez. Hau. Eta hau. Hau behago da, mineral gehiago ditu. Vale. Hau. Eta hau momentuz.
eta orain hau irekiko dugu, ona, eta orain mendik Googleek ez banot lole, bueno, horren hauiak on Titanes Titans noiz agertu ziren eta jakin nahi dudana noiz agertu ziren ez du esaten noiz agertu ziren fuera hori bakeriera nabelik expansion. A ber, holan biatuko du expansion hitzarekin. Itxoin, igual Steamen hobeto beratu dezaket. Steam. Tienda. Eman segundo bate. Epa. EB online. Vale. Titanena. Hau makro zitzakegu, ez egu interesatzen. Core Starter Pack. Zagartzen hemenik bez Titanena. Zagertzen hemenik bez Titanena. Nigoratzen dut Titanena. Ciudadelena dula gutxi dala. Ez dauka Ciudadela igual urte bete edo gutxiago daramate. Hortik, osea, ez daukate asko. Bueno, Titana, ez dakit ez urtekoa diren. Ez dakit, ez dut topatzen hortik, ez dakit. Bueno, ez dut asko bilatu bez, baina bueno. Orduan, Stephen historia dara lehenengokoa, Titanak Ciudadelak baino gehiago lehenago etorri ziren, bale? Bueno, orain arte, ikusi zunarekin, imagina dezakezue EB onlinean ez dira espantxoak eta bar, ez dira alan edo lan hautatzen. Inoiz. Desarrolladoreak dekote jokalari batzuekin doaztenak galdetzen eta bar, ez? Bizkat jokalariek zer nahi duten ikusi, ez? Nola baitean zer nahi duten topatu edo ikusi foroetan eta bar, galdetzen da eta txakurra agurtzen dizue, aspaldiko partez, ezta? Orduan, duela urte batzuk, ez dakit esatuki noiz, ez dakit esaten, Titanen rumoreak hasi ziren entzuten, bale, Titanen rumore horiek, ez, gauzak eta abarez, ertuko zirela kriston nabe berri batzuk, eta bar. Orduan horretarako, behar ziren, hostia, iru, me cago en la puta. Behar zen jende bat, konstruktore batzuk eta bar, nun prest egon behar ziren, realitaten kontuan eta bar, nabe horiek eraikitzeko. Bueno, aliantza, garaia hietan, aliantza ezberdinak zauden, bakoitzak bere sistema ezberdinak kontrolatzen zituen, eta aliantza ezberdin batzuk zauden, lehenengo titanaren nahian, vale?
Orduan, hasi ziren begira, jokalarien artean zeuden jendea ez, kapazitateekin edo titan bat eraikitzeko. Eta joko guztian konturatu jokoa gutxi gora bera 5.000 jokalari dituela, vale? Eta jokalari guztien horien artean 5 pertson bakarrik ziren 5 kapaz titan bat eraikitzen. Baina, claro, hasi bat ziren behiratzen aliantzak, traidoreak, ia traizonatzen zituzten, ez zuten traizonatzen, eta bar, eta bar. Eta azkenean tipo batekin geratu ziren. Aliantza bat tipo horrekin hasi ziren egiten eta bar, eta hasi ziren gauzak egiten, gauzak prestatzen, titana eraikitzeko, titana egiteko. Aliantza guztia jarri zuten mineatzera, rekurtsoak ateratzera, eta bar, eta bar. Denbora hasi zen pasatzen, eta ja pizkanaka hasi zen informazio berri ateratzen, titanei buruz, eta bar, eta bar. Vale? Eta jokalarien artean tentsioa hasi zen gora egiten, porque claro, aliantza potentenak hasi ziren titan horiek nahian, baina claro, titan horiek lortze eta lekurtso asko behar ziren, orduan, claro, jende asko movida hutsa zen eta oso gutxik konkretuki 2 edo 3 aliantza jarrer ziren martzan hori egiteko. Vale? Hasi ziren egiten gauzak prestan eta bar, eta hilabete bat, 2 eta 3 pasatu ziren. Azkenean, lehenengo titana 4 hilabete eraman zuen egitea, da, historia guztia da pizkat gainetik kontatuta, osea, bideak bilatu aldituzu hortik eta bar, nun sakonago kontatzen dituen gauza, bale? Aliantzak, pertsonaiak, zen nolako erlazioak eta olako mobilak, bale? Nik ez naiz askotan guzti horretan sartuko kriston rollaz esan daiteke, baina hortik badaude bideo batzuk informazio guzti hori hobeto azaltzen duela. Ostia, beste 2 gehiago, datozte? Bueno, hobeto guratzeko diru gehiago, baina bueno. Bueno, 3 hilabete horiek lauetan bilakatu ziren, Sereneta, aliantza hura, bazeukan titana egiteko berzuen dana, baina, claro, desarrollo delaak oraindik ez zuten oraindik ez zuten jarri titana nabea, baina ensamblatuta eta bar. Osea, azkenengo eskina edo esan dezakigu segora oraindik eginda. Eta hilabete bat gehiago eraman ziren lehenengo titana egitea, bale? Titanatu egin zuten eta Steve izena jarri zioten. Claro, zer gertatzen da, batean zara, kriston aliantza potente bat jokoko naberik potenteenarekin. Eta esaten duzu, zer eta hostiaz egiten dut nik orain nabe honekin. Zer egiten dut? Porque claro, kriston nabe handia da eta bar, baina, claro, ez dakit zer egin, ez dakit nola eraman, ez dakit nola montau dana, ze hostiaz, zer egiten dut honekin, nondik nola eramaten dut, edo zer egiten dut, ez? Eta eraman zuten sistema batera, bale? Limiteak ziren sistema gura, limite bat zan beste aliantzia batekin, besteak beste presioa sartzeko, ez? Nola egiten como en plan de, ez egiten duzuen, behitu zen dabe daukadan hemen, kontu zibi. Eta, bueno, eta EVE Onlinean daukan gozatxo bat da, aseguran log-off edo deskonektatzeko 5 minutu pasatu behar direla, vale? 5 minutu. Garai horretan, oso moda asko zegoen lanean eta bar horrelako jokoetan jolastea, vale? Orduan, Stephen jauna,
deskonektatzen zegoen, ez? Eta ziren, hori, minutuak pasatzen, 1, 2, 3, 4, 10, 12, 13, 14 minutura arte, heldu arte. Eta batean, Stephen jauna desagertu zan jokotik. Baina, klaro, esen deslogeatu oraindik modu seguruan. Eta batean, beste aliantza batzuei, heldu zitzaien mezu bat izan zen a tipo super militares, como en plan el gigante está solo edo horrelako zeo zer. Eta batean, kriston flota handi bat agertu zen, baina kriston flota handi bat, denak titana akatzeko. Eta minutu bat baino gutxiagoan, titanura, Steve-ura, lehertu zuten. Vale? 3.000 garai hartako 3.000 euroko nabe bat minutu batetan suntxituta. Imaginatu Stephen sortzailea 4 hilabeteko lan bat egin ostean, minutu batetan nabe bat pikutara bidaltzea. Imaginatu nola egongo zen tipo hori hacer mosqueauta eta bar. Zer gertatzen da? Gazteleraz esaten den bezala, las malas lenguas dicen, ¿vale? Las malas lenguas dicen, Stephen jauna enpresatetan lan egiten zuen. Kasualitatez, bere beste aliantza etxaien aliantzakoek pertsona bat zeukaten enpresa berberean lan egiten. Nola enteratu ziren? Haien arteko deiak eta abar en artean, eta zuten telefono zenbakia, IPA eta IPA ez, telefono zenbakiarekin eta ez dakit zer moia bazkenean en fin, atara zioten hasta non lan egiten zen eta non lan egiten zuen, barkatu. Eta las malas lenguas dicen, bere lankide bat, zela, aliantza etxaiaren kontrako aliantzaren miembro jokalari bat. Las malas lenguas dicen, porque esaten teorian bat-batean deskonektatu zitzaion ordenagailuan, las malas lenguas dicen, beste lankide hori kafe bat botaziola, kafe bat edo edari bat edo botaziola ordenagailuaren gainean. Zeren eta Stephen ez dakigu zerretatu zen. Stephen nagusiak dio, edo Stephen jaunako eto dio, arazo bat izan zuela ordenagailuan eta batean eskuntatu zen. Eta hortik esaten da, lankide hori kafe bat edo edari bat botaziola ordenagailuaren gainean deskonektatzeko jokotik bat-batean eta Steve hori Titan hori apurtzeko. Pentsatu behar duzuen zein hots izan daiteken jendea joko batetan, horrelako joko batetan, eta hori joko batetan egiten badute, ez dut nahi imaginau nola izan daiteken jendea bizitza realean. Tela, Tela, hori Stephen historia. Bigarren historia da lehenengo Ciudadelari buruz. Ciudadela bat ikustu zu ezer den, dauka kriston potentzia, vale? Titanetan baita ere nabeak sartu hor dira, Ciudadeletan Ciudadelak dira la hostia. Ciudadelak lehen esan dut bezala, ez dakit urte bete edo inguru pizkana gehiago pizka gutxiago duten, vale? Hortik doazte, osea, ez daukatean bat denbora, osea, ez dakit, dura gutxikoak dira, vale? Eta, bueno, gutxi gara bera gertatu zen goza berbera, ez? Esan zuten denetako sala eta bar, bakarrik pare bat aliantza zeuden hor kapaz edo egiteko, hau eta bestea.
Hemen movida gehiago daude tartean, porque ebeko galaxian ez, zera, deitzen dala Edeneko galaxian, vale, New Eden honetan, erdigunean ez, amarre imperioaren lurraldetan edo ingurunetan, vale, lehen ikusi duzun bezala eta orain ikusiko dugu, portalen artean salto egin dezakegu, vale? Portalen artean. Orain esango izua zer den portal bat, esateko, horiek dira portal, bitu zero diporrita, me cago en la puta. Zuek esateko, horiek dira portalak, vale. Normalean, portalen artean salto egiten dira, vale? Orain ikusiko dugu arpetik atartzen garenean, vale? Hau da portal bat, vale? Hau da portal bat, simpleki. Eta bi sistema lotzen ditu. Batzutan ikuste dezakegu egingo dugun rota, hortik izarren artean, en plan toke oso polit bat da, baina orain ez da kasualitatea, ez da. Batzutan ikus daiteke, como en plan de bi puntu, puntu guztia bai dira planetak eta sistemak eta horrelakoak orun batzutan ikustetzakegu puntu horiek lerro hori batekin, hori laranjatu batekin lotu eta horrek esan nahi du egingo dugun ruta. Baina, bueno, hori toke tontutxo bat da, baina oso polita, oso detalle polita. Beitu, hori ikusi dana. Ikusi da hortik lerro berde bat, ba hori da detalle tonto hori, super polita. Beitu, hau, detalle txau, hau da egingo dugun ruta teorian. Vale, hemendik ona salto, ona eta ona. Da gero sistema horretaraino goaz. Bueno, Edeneko gutxora erdigunean zehar, vale? Portalen artean salto egiten da, vale? Vale, zonalde hauetan zehar eta portalen artean salto egiten da. Baina, ona ateratzen bagara, JF tal, hemen izen dago, hemen ja ez, hemen ja izen beste izen narrotak dekote. Vale, sistemen artean, sistemak lotzen ditu zizare zuluak lotzen dute, vale? Zer da zizare zulo bat, vale? Edo gaztelaniaz esan da agujero de gusano. Dira, bi puntu, vale? Espazioan zehar bi puntu lotzen dituen zulo antzeko bat, vale? Teorian, lurran ere egon aldira, lurran bertan ere egon aldira, lotzen kurbatura bat edo, kurbatura bat eukoten bi puntu. Adibidez, mailaren alde bat eta mailaren beste punta bat, vale? Lotu ezakete mikrozizare zulo batekin, vale? Dena tamaino mikroskopio baten, espazioan kriston tamaino handi batekin, vale? Zer dekote zizare zuloak zer moia dekote? Etzen da puntu bat non sobre gehiegi sobrekargatu egiten direla eta desagertzen direla. Ebeko jokoaren trasfondoan, vale? Hori gertatzen da, lurreko, batean behin lurre inguruan zizare zulo bat irekizala eta kolono batzuk atera ziren alde batetik bestela. Hasieran ondo, baina denbora bat pasata batean zizare zulo hori, desagertu zen. Eta horregatik gatu zen jendea, Edenen atrapatuta. Baina, bueno, zizare zuloak dira, bori, bi puntu lotzen dituen zulo tunel antzeko bat, bale? Hor utxiko dugu, ez gara sakonago sartuko, bale? Teorian esaten da, zulo beltzak baita ere espazioan zehar bi puntu lotzen dutela, teorian. Baina, bueno, ez gara, ez naiz fizika eta teoria guztietan gehiago sartuko, nik bez ez naizerako hainbestera hiltzen. Osea, zientziari buruz dakit, baina tampoco me llegoi tan trasfondo. Orduan, Aliantzak orokorrean kanpoalde horretan kokatu izaten dira haien lurrak,
haien lurrak, haien territorioak edo, haien lurraldeak edo. Eta hasi ziren, ez dut gogoratzen ziren, azeukan aliantza ziren, zituen piezak eta bar egiten. Bar ziren hainbat parte, hainbat goza eta bar, eta hasi ziren sortzen. Aldi berean, beste aliantza batzuen artean, hitz egiten hasi ziren, gauzak prestatzen, eta kriston flotak batzen, egun konkretu baterako, nun tentsio askoko egun, tentsio itzelako egun bat izan zen, vale? Egun ura. Que bonito. Nun, zidadelako atalak, sistema batetik bestera eraman behar zuten, vale? Movida zan, zizare zuloen arte mugitu behar zutela. Imaginatu, kriston milioika euro para zuen kausat, tolko batetik beste garraiatzea, zizare zuloen artean, segurtasun hori falta zegoela, eta bar. Lehenengo ideia zan, nabeak zizare zuloetatik alde batetik bestera garraiatzea, sobrekargatu arte, eta azkenean zizare zulo bat sortu arte, haiek zauden sistemetik eraman nahi zuten sistemaraino. Baina movida hori nahiko komplikatua zan. Nahiko hauzi asko zaukan. Hasi ziren probatzen eta bar, eto, nahiko komplikatua zen orduan, egin saiatu ziren, bi saltotan edo egiten. Claro, guztionekin segartatzen zen, kriston flotak zaudera toki konkretu batzuetak, baina kriston flotak sartuta. Kriston flotak. Abizatuta zeuden baita ere, Errusiarra jolazten duten ebe, vale, dira piraterian aritzen dira normalean, vale? Pirata mertzenarioak, azken finean. Eta haiek be abizatuta zen eta dana, kriston mobidak egiteko, bueno, aprobetsatu ziren, alzuten eta guzti, eta bolako sako egin zuten egun hartan. Flipatzekoa. Egin zuten izan zen, piezak erraiatzeko, vale? Karga nabe batetan sartu egin zuten, baina 4 nabe karga prestatu zituzten bakoitzak bere eskoltekin. Holan, erasotzen bazuten, oportunitate batzuk izateko ziudadela hori salbatzeko. Holan, klaro, imaginatu egora guztia, 4 nabe karga, bakarrik batetan zegoen sartuta esango dute, ziudadela, nabe karga bakoitza bere eskoltarekin, eta bestaldean itxaroten kriston flota hutsak. Bueno, aurrera eta atzera, imaginatu egon zela aliantza bat, imaginatu, segun toki batetan kriston flota bat, ez? Etxaien, jarriko ditugu, ziudadelak egiten ziren zutenak ez besteek etxaiak zirela, bale? Jarriko ditugu etxaiak bezala. Imaginatu, zeudela batean hor gauzak egiten, ez? Besteak bereak egiten aurrera eta atzera, sobrekargatzen zizare zuloak, nahi zutena lortu arte eta bar. Eta imaginatu batean, etxaien kriston flota horietako batetan, aurrez aurre, zizare zulo bat irritzen dela, plas! Batean. Esaten da, flota hartan, nagusiak bidali zuela, nabe bat, bestaldera, de reconocimiento, behiratxera zer demontrezio egun bestaldean. Vale? Imaginatu joan zala, eta, beraz, zerkatu zuen eta zizare zuloa itxiz itxaiola. Eta esaten da, legendak esaten du, bestaldean, onak komien artean jarriko ditugu, vale? Zeudela hor kriston flotekin, eta ez da egetu zen konjeto de... Oh, mierda. Legenda kontago egiten du, ero egura bertan
bertan hil egin zala, egin zuena suizidatu zala basikoki, baina bueno, egin zuena nik uste dut edo norein nik be suizidatuko nintzateke, baina bueno. Bueno, lau nabe kargaren movida guzti hori eta bal, bere paketxo eskoltarekin eta bal, ideia guzti hori eta plan guzti horiek ondo atera zitzaien, eta azkenean Ciudadela bere helburura heldu zen, eta han eraikin egin zuten. Zer gertatu zen? Gauzak ezirera hobeagora joan. Eta, claro, tentsio gehiago, movida gehiago, aliantzen arteko aliantza gehiago baien kontra, eta literalki aliantza urrako tipo bat esan zuen bezala, nagusiak esan zuen bezala, nagusiak guztu izan zala, esan zuen, o sea, muy guapo, nos hemos hecho una cosa en la Ciudadela, la primera de todo el juego, o sea, súper chulo, súper polita, baina, gazteleras, nos hemos puesto una gran diana en el culo, literalki, nos hemos puesto una gran diana en el culo, eta ia da, eta, holan beratzen bezu esaten duzu, egi guztia esan du, oza, egi hutsa, kriston nabe bat egin duzu, jokoko lehenengoa, eta gainera, denek nahi duten bat, eta gainera zuk egin duzu, eta, oza, arrazoi gehiago zure kontra joateko. Vale. Orduan, barkatu, ez egiten zer egin horrekin, baina, bueno, Titanarekin bezala, Titana zonan tipa bezala, ara ona mugitzen, frogatzen osak eta bar, ez? Zako indar poterea zaukan, hau eta bestea. Orduan, erdu ziren aliantza urrako nagusiek, ez, edo? Egon ziren hitz egiten eta erdu ziren puntu batean esan zuten, Ciudadela hori desagertu behar da. Apurtu behar du, osea, alan edolo, pitu, hau adibidez, etxai bat da, hau. Eta ez dakiz egiten duen hemendik, maizurazki asalto batean sartu da edo, oso txarran baten nau sudurrera, baina bueno. Lehertu behar, Ciudadela hori lehertu behar dugu, alan edolon lehertu behar dugu. Eta usteak ados, eta esan zutena edo geratu ziren egun batetan, aldientzeko guztiek egun batetan ez Ciudadela zegoen tokian Ciudadelari jaitsiko ziotera eskuduak eta guztien artean lertuko zutera. Duzen eguna, guzen momentua, eskuduak bera egin zioten, eta bat batean han agertu zana ezin duzue imaginatu bezegin. Ezin duzue imaginatu. Liatu zana momentu batetan. Sartu ziren bat batea horra, toki horretara. Bat batean toki horretara sartu ziren, zakizen bat aliantza, errusiar pirata hauek baita ere, sakeatzera, kriston movida. Eta hasi zen, kriston, nik uste dut ebi onlinean bizitzan izan duen burrukarik haundiena. Dala irudi hau, bale? Irudi hori. Literarki irudi hori. Horrelako burruka batera. Agertu zan da, egon honetan aldu zan dana. 3000 jokalari baino gehiago, burruka batetan sartuta, bale? Jende asko bere lanean eguna libre eskatu zuen burruka hortan parte hartu ahal izateko. Kalkulatzen da, jokalari guztien artean 300.000 edo 400.000 euro baino gehiago galdu egin zirera, bale? Konparatuta, izketan, baina parekatzen eurotan, bale? 300.000, 400.000 euro baino gehiago galdu egin zirela, bale? Eta
Bueno, claro, aliantzako kriston jipoi hutsa handi jaso zuten, bueno, denek, osea, 3.000 edo 4.000, 5.000 jokalari aldi berean jolasten, burruka batetan, ebeko serbidorea, bale? Ebe daukan gauza bat, partikularki gauza bat daukana, dagoela, servidore bat mundu guztirako. Bale? Servidoreko denbora, burriztu behar izan zuten, bale? Geldiarazi behar izan zuten, burruka hori aguantatu izateko, bale? Ze puntura arte, legendak dio, frame bat minuturo. Osea, guk ohituta daude, 60, orain txertan zuek ikusten ari zaudete, nik blokatuta daukadalako 30 FPS-etan, bale? Baina bideoak eta bar ohituta daude 60. To give the command to a drone requires you to have an active target. Ohituta gaude 60 FPS-etan jolaste, bale? Zer da FPS bat? Frame per second, bale? Segundo batetan zenbat zenbat argazki pasatzen diren gure begien aurrean. 30 frame, 30 FPS, 30 argazki segundo batetan. 60 FPS, 60 argazki segundo batetan. Ba, imaginatu frame bat minuturo. Claro, taktikak, burruka eta bar egiteko oso komplikatua za, porque predizioak eta bar egiteko ez dago berbera ritmo normalean edo ritmonean ikustea eta frame bat minuturo ikustea oso komplikatu egiten da estrategia bat eta prebizio batzuk egitea oso zaila da, oso zaila da. Berez estrategia bat ondo kalkulatzea eta egitea zaila da. Frame bat minuturo egitea, osea, ez dut nahi ez da imaginatu. Inondik inora gainera. Imaginatu, frame bat minuturo. 3.000, 4.000 jokalari eta 3.000 euro inguruko galera batzuk. Osea, kriston jipoi bikaina, alientzentzako, eta, osea, jokoaren txako, ekonomiarako baita ere da min potoloa, benetan. Ezin dut ez da, hori dira bi historia bikain bitxi eta horrelako joko baten daukan goraberak, arazoak eta komplikazioak. Steve eta lehenengo ziudadelen historia. Osea, bitu azebi nolako historiak, ez? Zuen ustetan utzi, niko behatzen zaituzten bakore starter pack hori erabiltzea frogatzeko jokoa, benetan zuek ikusten ari zau, nik egiten ari izena da, ikusten ari zaretena da oso basikoa, eta nolaiten oso aspergarria esan daiteke egitea mineria guztau eta bar, baina benetan ematen duena baino askoz ere joko interesanteagoa da, ekonomi oso sakona dauka, oso komplikatua. Vale, bitu zirudi porrito, Saturno planeta, se pone zirudi planeta, vale? Ematen duen baino eskese komplikatuagoa da, denbora eramaten du, porque nik daramat adibidez habilitate batekin, lau egun eta piko, eta horrendik geratzen zait egun bat, eta 6 ordu habilitate hori igotzen bukatzeko. Pazientzia eta gauza oso txaposoak izan daitezke mineria egitea eta ez da, baina gero burrukak benetan itxelakoak dira eta jokoaren sakontasun hori oso ikaragarria izan daiteke. Zen eta sistema ekonomiko oso potentea dauka, eskoltak kontratatzeko, errekurtsak erosteko eta produzitzeko eta saltzeko eta lako gauzak. Nahi batzuk edo besteak erabiltzeko, vale? Oso gauza interesgarria. Niko behatzen zaituztek.
animatzen bazarete, guztion artean egingo dugu partidan sartu nik orain pizkat ez daiz potentzia ekonomikoa, bale? Bakarran ezerako, baina pizkat nire ekonomia propia pizkat gogortu dela, nik ametzen zaituzte sartzera, nik nabe baten erosten dizuet, ekipatzen dizuet, bale? Eusten dizuet, frogatzeko, jolasteko, nirekin egoteko, hau eta bestean nik prest nago gainera bideoak egiteko, zei erakusteko, menuak eta osak azaltzeko, porque oso gauza sakonak dira, bale? Oso sakonak dira, mengo gauzak. Eta nik batzen zaituzte. Oso ematen duena baino interesgarriagoa da joko hau, ematen duena izkoz interesgarriagoa, kriston irudi politak aterako dituzue estimerako, oza, benetan, kriston irudi politak hortik. Bale, daibidez. Hau. Egin nago urdin argi honekin hortik izpiak, oza, nik nago literki nabiarekin eklipse bat egiten, eta ben ikusten dira argi eguzki izpi horiek, ez? Hemen dago planeta. Oza, benetan, gaina lagunekin jolasteko asko zelo beto, nik benetzen zaituztek. Jole starter pack hori frogatu, pizkat ikusi nola doan. Ez abrumao, bale? Lasaitasun askorekin hartu, nik orainik gauzak ikasten nabil, baita ere, zuek bezala, osea, hemen nik ustut eraman aldezak ezula urte bete edo 2 urte jolasten eta landa ere gauzak ikasaldituzuela zuela oraindik. Kaixo berri hoi, nire bizitzan emoen da guztagia aspaldi kontatu ditu bala, baina nos labur bilduz, orain denbora gehiago izango dela zuentzako, zuei bideoak egiteko eta bar, zenen eta laneko arazo batzuk izan direla eta ezin izan dut, bale? Orain arte. Baina, orain denbora hor gehiago izango dut, eta ikusiko dut bihar osteguna, ez, gaur asteazkena gaur txoen, dudatan dago. Eman segundu bat, miércoles, bale. Bihar osteguna, bihar libre hartuko dut igual. Eta ostiralean egingo dugu... bai, ostiralean egingo bihar lasaitasun hartuko du niretzako, eta ostiralean egingo dugu Crusader Kingseko zuzeneko bat. Bale? Hortik gutxo, bera, ja pizkat librean edo, zuen dudak eta bar argitzeko bota, eta pizka bat jageratzen den denbora pizkatxo behat txotxiterdia behatxalo den gutxiro arte edo komentatzeko. Baita ere, jakin dezazuen, egingo dudala kedada bat, jamen zaudetela, egingo dut kedadatxo bat, atertzen dutenean Ghost in the Shelleko pelikula, kedada bat egingo dugu, Ghost in the Shelleko pelikula, datorren hilabeteko 31an, bale, estrenatzen da, jausten dala, ostiralean. Gauzak duazten arabera, bale, baina zure aski, asteburu horretan ez, porque jengo da jendez petatuta, baina horrengokoan, edo batean lan egingo du zure aski, lan bat goizan zuek ez duzuen nahi izango goizaltzatzea, domekan, igual domeka bi posible bada, bale, aprilak bi, bale, posible bada, igual hor egiten dugu kedada hor asteburu horretan, domeka horretan, joateko ikustera Ghost in the Shelleko pelikula, noski, 3 dimentsiotan. Eta, bueno, 5-6 lagun bagara, igual animatzen naiz zerrerak ordaintzen dugu, gonbidatzen, bale? Azkenean, 6-7 euro pertsona bakoitzeko, 5-6 lagun, 49 euro, 50 egun bat da, bale? Osea, en fin, partnerra ordainduko du. Partnerra ez dakit nola, baina partnerra ordainduko du. Animatzen naizen, azkenaldi honetan ez ditu egin sorte bak ez ezer, batzuetan esaten dut, eta azkenean ez dut egiten, eta ez da, animatzen naizen baita ere sorte horretxoren bat, ez dut ireki, animatzen naizen baita ere sorte horretxoren bat egitera,
Bale, gogoak ditut baita ere ez dakit zer sorteutu, beratuko dut hortik bat edo jokoren bat edo, eta sortatuko du gogoak ditut sorteutxoren bat egiteko. Eta hori, gutxi gora bera dodea saltzeko dana. Zuen dudak, zuen usteak, zuen preokupazioa, zuen susteak, zuen larritasunak, zuen dudak, transmititu mesedez, aprotxatu orain, pizkatxo bateko gula territar arte edo laurden gutxitar arte, vale? Egon naiz egun hauetan baita ere ikusten japrotsatuko dit esateko, ez dudan ez izan denbora esertarako, izan dituan 2-4 gauzatxoak, denboratxoak izan ditut jolasteko ebean, eta bizkatu ondoan, bigarren monitorean ikusteko anime pizkatxo bat, zitzuk ikusi ditut eta mandatzen ditut, Titania eta Utsusenkan Yamato, vale? Titania da pizka bat burruka espazialak politikarekin nastuta eta oso polita, oso interesgarria, 21 saio, ez baina hiltzarto. Eta Utsusenkan Yamato 24 saio, pizka bat gizakia espazioan, hasi dela eskat espazioa joaten, denengo nahiak egiten, topatu dela beste arraza batekin, burruka haiekin, gainera gizakia dago desagertzeko zorian, besteak direla eta pizka gora Yamato nabearen gora berak eta beta estea. Vale, oso gomendagarriak biak, oso politak, oso interesgarriak, intro bikainak gainera, oso intro bikainak. Ez dakit, zuek bota, galderak, mesedez, edo komentatu gauzak edo zuen usteak. Ez dakit dela ja zer gehiago. Esan neu ja gehiagik itxegin dut, ordu betez eta 40 minutuz itxegin dut. Gogoan nituen, onartu behar dut gogoan nituela. Epa, erratu naiz. Onartu behar dut moida guzti hauek botatzeko gogo nituela, gogo asko gainera, gogo asko, eta ja hor ja botata, nahiko ondo geratu naiz, onartu behar du, nahiko ondo, nahiko gustora. Eta ezakit, zuek esan, zuek komentatu, mesedez. Lehen hasieran jarri dudan abestia da Titaniako openina, bakarrik instrumentalean. Kostatu zait topatea pilo bat, baina topatu dinduta azkenean. Oso abesti polita, oso esan nahi sakona, oso esan nahi. Bueno, niri gutxienez izkat bihotzera nio heltzen zaidala, heldu egin zaidala, eta gustoka. Beraz ikusi Titania dez. Lord Juslands Titania itzotan eri zaizuela, ez zaituztela. Eta ezakit, zuek esan dudak eta preokupazioak eta larritasunak. Bota baita ere, aprotxatuko dugu, bota ze joko gustatuko litzaizueke ikustea. Robototxefen bideak ere buruan ditut pentsatuta ja egiteko, baten bat, susiarena egingo dut, bai, egingo dut. Argi eta garbi egin behar dut bestela, ez naiz otaku fanboy ona, zuentzako. Susiaren bideoa egingo dut. Eta ezakit. Zuek errezetak egiteko ideiak eman eta abar, egin hau, egin bestea. Badakidalako hortik Robototxef nahi dutela, Robototxef emango dut baita ere, ea kamarak errekuperatzen ditudan, eta datorren astetik aurrera alba dut. Azte nahi zen Robototxefeko bideo egiten, porque susiarena, susia egin duen azken egunean egin duen susia onigiriak eta alako mobiak, eta 2 ordu eman duen sukaldatzen, 2 ordu. Osea, ez dela pronto esaten, 2 ordu. Ez dela pronto esaten, baina, bueno, egin daiteke, bale, ez dela batere komplikatu. Azkenen finean da arroz egozia eta ez askoz gehiago.
Eta ez dakit, igual, San Jakoba edo horrelagoa erakutsiko dizuet egiten pizka tontamentien, oso simplea dalako egitea San Jakoba batzuk, adibidez. Ez dakit, joango naiz ikusten, Robotechef ere egin nahi dituko, ditu gaina Robotechef egiteko. Eta Robotechefen parodia, pentsatuta dauka dela Robotechefen amama edo amamatxef edo horrelako zehozer. Ez dakit, ikusiko dut nola egiten dudan moida dana. Ez dakit, ideia asko eta denbora gutxi beti bezala. Baina, bueno, joango, gauzak etortzen doazten erritmoan, joango gara gauzak egiten. Susiarena bai, berrerekin kontatu nik be egin nahi dudalako bideoa. Oso nik uste dute interesatuko zezuelako eta polita dalako nik uste dut horrelako gauzatxo bat sartzea, horrelako bideotxo bat sartzea kanalean polita dalako. Eta bueno, gutxi gora bera usten joango naiz, nik uste dut, porque ya ez dago asko komentatzeko, hitz egiteko. Igual Blood Bowl bila ere irausten dugu bat ditu gainera Blood Bowl bilako. Pena egon tenit komentarista baten ahotsak aldatutelako, baina bueno, Blood Bowl bi joko ere igual erosten dut, ikusiko dut. Gertatzen da betiko hasten da joko DLC gau eta ez da, eta gauza gehiagi dira. Momentuz Paradoxek ez ditu jokoia baterako, Hearts of Iron honekin momentuz nahi kotxo dekote, eta oraindik mini modelese bat atera behar dute, mini modelese bat atera behar dute, bat atera dutelako ja da, bat atera, con ese verles bat, ez eskorritarena, ez dago, bat atera duterako, baina edizio totxen erosi genuenok, bi DLC, bi espantzio bizkate potete. Lehenengoa oso interesgarria da, ertu dezakezulako Britania Hondiaren kolonia bat ez, eta Britania Hondiarekin jarraitu edo Britania Honditik bereganatu ez, independente bilakatu eta mini-imperiotxo bat sortu. Bigarren ez dakit zen izango den, baina zurazki baita ere oso interesgarria izango dela. Eta Total Warrean dakigunez momentuz etorriko dira Total War nahiko interesgarri bat dagoela martxan. Total War Warhammer ere bideo gehiago egin behar ditut, oso interesgarria dagoelako. DLSren bat igual erosi behar dut, porque bustut baten bat erosi nuen, Elfo Siloanoen erosi nuen, oso polita. Hanbar ere eta lastotxa perjaunarekin egin genuen zuzenekoren bat, eta har pizkat erakusten oso pizkat komplikatuagoa dira erabiltzeko, eta har, baina oso benetan bikainak dira Elfo Siloanoak, osea oso nik uste dut oso interesgarriak izan daitezkeela, izan aldirera. Ez dakit, hortik jokoren bat dator, Mass Effect lau ikusiko dut. Tenau buruan errepaso mentala egiten. Bastut ez dut ala zera World of Warships pentsatzen egiten ez dakit Yamato itxasontzia dagoen, suposatzen dut baiez, Yamato bezalako itxasontzi bate World of Warshipsean egotean, eta baldin badago, egingo dugu urbatu Yamato bat, vale? Osea, full up por Yamato con la armada japonesa. Arrazoi pare batengatik, bai izango dut, bai Kantei Collection bai utzu zenkan Yamato gatik, bale? Bien gantik, egia esan da, biak direla eta eta ez dakit, ez dut dudala eserazten ja. Uste dut, ez nago oso ziur. Momentuz, hori. Hearthstone ikusiko dut itxutzen nahi zen, itxutzen pizkatu utxita daukadalako bepa eta alde batean pizkatu utxita daukat esenaldi honetan ja Hearthstonea.
Ez dakit. Eta gero euskalen konterra urten, ez dakit noletako zaizkidan gauzak. Ida putarik ez noletorreko diren gauzak. Eta gauza konto badoazte, ba igual aurten ez dut uste, igual datorren urtean animatzen naiz Japoniara bizkatu portan joate. Ikusiko dut! Hore ja ikusiko dut nola egiten dudan, porque orain lan dauko dela, dirua idazten ari naizela eta bar, ba gauza aurrera doazten arabera ikusiko dira gauzak. Porque gustatu Japoniara joatea gustatu litzaidak, asko, gainera. Era berean pizkat Japonia bizkatxo bat, igual ere animatzen naiz Japoniari buruzko klaseak zuzenean klaseak hizkuntza eskolan edo hartzera. Ez dakit nola ingo diren, ez dakit. Ideia gehiegi denbora gutxi ene saldu dudana. Eta espero besterik gabe. Hau da, planeta hau da plasmako planeta bat. Planeta mota ezberdinak eta albon. Ja, zuek animatzen bat serio frogatzere ikusiko duzuen nola egiten duzuen gauzak. Nik uste dut hemen utziko dugula. Ingo dana da, segundutxo batzuk, pizkat musika jarriko dizuet, porque beti denboratxo bat behar duenez. Baina... No, pues están en primera. Va, gustatuko ditzaidak baita ere, gemiraguntzian, Total Warreko txapelketa bat egiten, baina pizko bat komplikatua da hori. Pizkat nahiko komplikatua da horrelako gauza bat horrela eramatea. Baina, bueno, ondo egongo litzateke eta polita, nik uste izango litzatekela horrelako gauza bat egitea. Ez hau da, opa niña, baina... No, gilipollas roto. No. Hau. Aire ekitzen dira, bai, zuzene ekitzen dut, bale. Ba, besterik gabe, espero guztok izatea, eta ikusiko da urrengokoan, bale? Gondok, mi esker denoi, eta zain urrengo arte, bale? Oste garen ikusiko gara. Agur!